Bueno, ongi etorri. Ongi etorri, hemen dugu berriz gure hurrengo saioan, ez? Sexuan hazi eta ezi. Hori da, 3. programa da hau, eta bueno, berriz ere, Ziratxe Arretxea eta Itxasobakean gara, gure proiektua Gerizpe izeneko proiektua da, batez ere, bueno, Baztan, Malerreka eta Bortzirietako, ez? Eskualdean ibiltzen gara sexu hezkuntza zabaldu nahian, nolabait esateko, eta, bueno, gai ez gai, ez? Bueno, bai. Gangara saioak eratuz ere, hori da. Eta gaurkoan, bueno, pixkat, gorputza, identitateari buruz, hitz egingo dugu. Gomendagarri ere bai, igual, nahi balin baduzue, aintzineko saioak pixket ikustea, ze egia da, heldu garela, ez, mantxo-mantxo kontzeptuak argitzen guretako dela zerbait arron importantia, ez? Eta, bueno, gure, ez, tortzen zaigun bezala erten dugula, ez, saio hauetan, baina, bueno, uste dut gai interesgarriak atratzen direla kontzeptu definitzea hauetan, ez? Bai, bigarren saioan okerrez banago, desiraren inguruan, egon ginen hizketan, ez? Pixkat ere bai sexua nondik heldu den, ez? Edo ze erabiltzen dugunean hitzak ze marko teoriko edo ze, ez? Enkuadretatik abiatzen garen. Hori da. Sexu hezkuntza, ez? Nolakoa den. Ze, bueno, institutoetan, erakundeetan ibiltzen gara, ez da lanean, bai hitzaldiak, bai ikasgeletan sartzen, familiekin, profesionalekin egiten dugu lan, eta orduan, bueno, esperientzak eta gure ikasketek eman diguten, ez dakit, informazio edo jakintza guzti hori, nolabait ere, helaraztea dugu helburu programa hauetan, ez? Eta egia da oso pozik gaudela. Bai, gustora, guretako ere aukera batea, ez? Zera nahi dut, bueno, bertze formato batean ere bai, ez? Kustea, elkar kustea, eta bide batez ere ditugun jakintza hauek eta sexologia zientziak guri eman dizkigun, bai arlo profesionalean eta pertsonalean eman dizkigun opari guztiak ere, nolabait ere, bueno, eskaini eta zentzu horretan eskuzabalak garela, ez, esango nuke, eta orduan, bueno, jakintza hauek plazaratzea eta, bueno, medioetara ere ekartzea komenigarria ikusten genuen, ez, eta hortik, abiatu gara, pixkat guri bilbidea, ez, Xaloa Telebistan izan da hori, eta orduan, bueno, gaurko saiora etorrita, bain zuzen ere, horren inguruan, ez? Gorputzaren inguruan, identitatearen inguruan ibiliko gara, eta hemendik ere, bueno, batzuetan imaginatu ez ditugun, ez? Imaginatuko ez genituzken, bueno, hitzetara edo gaietara iristen gara, eta hori da, hain justu ez, komentatzen genuena, ez? Hau da, guretzat ere berezia dena, ez? Askatasuna eta malgutasuna dugula ditugun, eskuartean ditugun gaiak eta jorratzeko, ez da? Eta hainitzen konektatzen, ez? Eta ideiak direla dantzan patzen dugunak, ez? Haunitzetan uste izan dugunak idea hauek hola direla, ez? Nire gaineko esan zaita haunitz gauzek hola direla erratea, ez? Pues ideia hauek nolabait kolokan patzea, dantzan patzea, eta ere bai hausnartzea. Aurreko saioan solasten ginulako ere bai, ez? Sexua ez delako ere iten den zerbait, baizik eta ere bai pentsatzen den zerbait. Orduan, bueno, pixka bat hasiko gara, ez? Edo saiatuko gara ideia horiek dantzan patzea. Hori da, eta are gehiago ere honekin lotuta ere, ez? Ideia horietatik ere sortu dela ere gaur egun gure ogibidea dena, ez? Azkenean gu sexologoa gara, hontan egiten dugu lan, parte batean hontaz bizi gara, ez? Eta, bueno, hori ere guretzat zerbait personalki, ez? Oso importantea den zerbait denez, hori ere kontatzera gatoz, ezta? Bale, nondik hasi gorputzarekin, identitatearekin, nondik hasi nahi duzu Ziratxe? Bueno, igual pixka bat desberdintzen, ez? Egia da heldu garela aintzineko saioan desiraren orientazioakin pixket, ez? Edo kontzeptu honekin. Eta bai, niri gustatuko zaiten, zuk erten hau zure bai ez zerbait gehitzeko, ez? Baina gorputza, pixket igual solasten alba ginen gorputzatik, gero igual sakontzen alda bertze saio batean, identitatea, ez? Eta igual itxura, nola diren, lau gauza diferente eta batzutan iduridu dela pak, ez?
nire identitatea izan behar du, hau, hortaz nire gorputzak izan behar du, hola, hortaz gustatu behar zaizkit pertsona hauek eta hortaz behar dut izan itxura hau, ez? Piskat nola eskema hori ezin den errepikatu, ez? Eta eskerrak. Bai, eta aurreko saioan ere komentatzen genuen, ez da, denak bakarrak eta errepika ezinak garen heinean, gure itxura, gure identitatea, segurazki ere bakarra eta errepika ezina izango da, ez? Eta orduan hori da, hain zuzen ere, guretzat, aberasgarria dena, ez? Eta horrek ere aniztasuna ekartzen du, beraz, zentzu horretan, bueno, importantea da, ez? Hiru kontzeptu hauek definitzea, ze bakoitzak, pertsona bakoitzak, ez? Modu batekoa edo bestekoa izango duelako, ez da? Bai. Eta igual, definitzeko hitzak, adibidez identitatearen ez pentsatzen, ez? Berdinak izaten aldire, baino duen erranaia bakoitzak maten dio ere, bai, ez? Ez da gau inoiz definizio orokor bat, orduen, pixket lotzen dut, nola definitzen nahi zen, ez? Igual, lehen heldu ginen ere pixket solasean, ez? Emakume bezala, igual identitatean bai sartzen dela, ez? Emakume bezala definitzea eta galdera unitzen da, eta zerk egiten zaitu emakume edo nola dakizu emakumea zarela, ez? Kasu adibide honetan. Bai. Eta erantzuna da, nik dakit, ez? Sentitze bat dela identitatea, ez? Sentitze baino igual zehatzago jotzen badugu da, izate bat delako, osa nire izatean parte da, ez? Ez da, hau gazteekin hau nintzen pasten da, sentitzen naiz, eta ordean hasten dire igual, sentitzen altzera gauza honitz. Ez que igual da sentitze bat, baino sartzen bagara edo jotzen badugu, ez? Igual pixke bat, kolpetzea atzago bat, da naizena, da, eta naizen hori ez da kuestionatzen erran nahi dut nire barren dagoen zerbait da, eta nik badakit. Jo mese erten da, ez? Nik badakit nor naizen. Bai. Bai, nire kasuan, anekdota txiki bat kontatuko dut, baina ISESU zen badago formazio bat, posgrado bat dena, ez? Dela, gizarte alorrean lan egiten dugun profesionalentzako formakuntza bat da, baina perspektiba sexologikoarekin, ez? Eta orduan, galdera bat bota ziguten behin klasean, ez? Ezan ez, zu itxaso kasu honetan, ez? Nola dakizu emakume zarela? Eta nire erantzuna izan zen, dakidalako, ez? Gero bai nire kasuan etorri zela, eta bai umetokia daukat, eta hortaz, ez? Hilekoa daukat, eta, Bai, gero baten altzarela ez matizatzen, baina... Torkizun batean ama izan naitekelako, edo behintzat aukera hori daukadala uste dut, gero igual ez, ez? Baina nola baitere, bai gero ezaugarriak, ez? Edo emakume on ditugun ezaugarri batzuk, zalantza jartzen ditu dela denak, noski, bai? Baina hortik tiraka, bai, ez dakit, zea ondori batera, ez? Iritsi naiteke, baina nire lehenengo erantzuna hori izan zen, hain zuzen ere, ez? Emakume sentitzen naizelako eta nahikoa. Zarelako. Hori da, ez? Hori da, eta naiz, punto, ez? Eta ez du, bai, eta zergatik dakizu, hala delako, ez? Eta inork ez du zalantzan jartzen, ez? Bertze gauza bat da, igual ez, pixket lotzen dut, ez? Igual gizarteak emakume batengan espero dituen espektatibak, ez pixket genero ikuspuntu hori, ez? Zer espero duen, zure zer egitea, zer ikastea, zer rol, hoia bertze gauza bat da, ez? Erran nahi dut, hori bai dela guztiz kuestionagarrie, eta zer den emakume bat, igual gizarteko etiketa batekin, hor bai badakigu, ez? Nola izan behar garen erten dakuten hori, ez dugula betetzen, ez? Eta justuki sexologiak ere bai, aniztasuna da nola baitza baltzen duena, orduan ez dugu beteko hoi. Baina bai, emakume izate hori erranduzu naiz, emakume naiz, eta berri sexologiak erten datzu emakume izateko modu bakar errepika ezina da zurea, ez? Hori da. Eta bertzea da nerea ere bai. Hori da. Bai, eta batez ere, hildonetik jarraituta ere, 100% emakume den norbait existitzen da? Edo 100% gizon den gizonen bat existitzen da? Nik ez ditut ezagutu. Bai? Esan nahi dut, denok ditugulako, ez? Ezaugarriak, eta emakume gizon agian tarteko zerbait gara ere bai, ez? Hor usten dut, ez? Baina gure ikasketetan erakutsi ziguten gainera, ez? Ez daudela neskak edo mutilak edo gizonak edo emakumeak, ez? Eta azpimarratzen dut edo hori. Ze bagara neskak eta mutilak, emakumeak eta gizonak, ez? Nola baitere, nik ulertzen dut biak bat
ez? Eta azkenean biak batetik gatoz, esan nahi dut, momenturen batean ovulo bat eta espermatozoide bat elkartu zelako, etorkizun batean agian bi ovuloetatik bizitza bat etorriko da, edo bi espermatozoidatik ez dakit, baina gaur egun bi, ez, zelula horietatik gatoz, orduan nolabait ere, ez dakit, igual nire pentsamenduak hori esate dit, biak bat, biak bat naiz, ez? Hau ere bai, niri konektatzen dut, ez? Ditugun ezaugarrekin ni emakume bezala definitzen naiz, eta ezaugarri maskulino eta femeninoak ditutela, ez? Eta bietaz konposatuen agola, orduen, eta hoi denak inagarela modu hortan, ez? Orduen ikuste, hoi igual bira sakontzen algo bertze saio bat zaitzen zait polita izaten aldela. Baina nola identitateak iten dion referentzia autopertzepzioa, ez? Zerbait subjetiboa eta sentitzea, eta nola den nire modu bakarra izatekoa. Hoi ez? Bai. Egia da ere ez, gure burmuinek ere prestatuta daude nolabait ere sailkatzeko, ez? Eta horri ere ezin diogu uko egin, ez? Ez funtzionamendu bat da ere. Orain beste pertsona bat sartzen da atetik, eta nire burmuinak egingo du arra, emea, emakume, gizon, mutiko, neska, ez? Osasun nahi dut, nolabait ere estrukturetan funtzionatzen dugu. Eta gure burmuinak ere nolabait ere sailkapen hori egin behar du, baina berriz ere esango dut, uste dut importantea dela, bai, sartzen den pertsona hori, segun aski niretzat, izango da gauza bat edo beste, o batzuetan igual ez dakit, o ez dut guztiz argi, ez? Baina importanteena izango litzatekeena hemen, da, berari galdetzea, ez? Hemen solazten da sexologian sexatzea, ez? Nola ezin dugun ez sexatu. Osa, nahi gabe, erraten duzunangatik gure burbuina dagoela hola klasifikatu, eta orden, ez gara konstiente prozesu hau egiten dugula egunean zehar, baina klasifikatzen gaten gara, eta ez bakarrik gauza guztiekin gaten gara. Eta bai da, zerbait ikusten bali badugu ez dakuna gure klasifikazio horietan ez denean sartzen, gelditzen gara, ez? Eta, bueno, gelditu gara, ez da japasten ere ez. Bai, igual, buelta bat manalizatea horrek, zure burbuina gelditze horrek, juiziorik esortzeko, ez? Erra nahi dut, eta bide bakarra jakiteko norbait nola definitzen den dela bere galditzea, hoi da, justuki. Bai, eta igual batzuetan, ez, gure barne eskemak hausten dira, nola baita esateko. Bueno, bai, eskemak ere hausteko daudelako, ez? Orduan, batzuetan igual errexeagoa da sailkapen hori egitea, eta batzuetan, esango nuke, batzuetan, ezin dezakegu sailkapen hori ez egin, ez? Nola baita ere zerbait arrunta dela esango nuke, ez? Eta orduan, ez da ona, ez txarra, ez? Gure burbuinak egiten duen zerbait da, eta bale ados. Baina batzuetan ere eskema horiek hausten direnean, ere zer gertatzen da, zer mugitzen dit niri. Ez dakidanean identifikatzen neska gizon den, emakume gizon den, ez dakit. Hausnartuko dugu, aurrerago, baina horrek ere zer sortzen dit niri, ez? Eta ze hone eskema horiek haustea, ez? Ze hausten den momentuen konstiente zara badagoela bertze zerbait. Hori da. Ez, eta erekitzen dela zerbait, orden, nolabait tira egitea, ez? Soka horiei, batean, igual zure buruan bura usteak arri dazkitzun zerbaitek, ez? Baina horiei tirak, tiratzea ez, edo aukera hori erekitzea, lehen ez zagoen aukera hori. Eskema utzi zaizu momentuen, irekitzen da aukera hori. Hori da, eta batez ere ez, sexualitatean beti esaten dugu, ez, eta sexologian beti esaten dugu, ez daudela ez argiak eta ilunak, ez daudela gauza txuriak eta beltzak, nahi dut, oso ez grisez osatutako kolore pila bat daudela tartean, eta hori da, zuzen ere, aniztasuna, ez? Normalean, eta hankasartza igual da lehenengoa gurea, ez? Esatugu emakume, gizon, ez? Baina igual hitz egin barko genuk ere emakume cis, gizon cis, emakume trans, gizon trans, esan nahi dut barkatu. Gauza asko daudela tartean, ez? Eta ez dagoela eskala bat eta mutur batetik bestera doan eskala bat, baizik eta zerbait ere, aipatzen genuen aurrekoan, zerbait malgua da, aberasgarria, sakona, ez, eta orduan zentzu horretan, anitza da ere, noski. Hoi, eta pixket nola funtzionatzen dugun, ez? Guk funtzionatzen dugu, sortzen garen momentuen, gure genitalak behiretzen dira, eta hortan, genitalak behiratuz, asignatzen digute, edo erraten digute zein sexu garen. Ez? Gure sexu kontzeptuan erran nahi dut nola bai da, behatzen digute genitalak, eta suposatzen dute, alua baldin badut, suposatzen dute emakumea da. Eta hola funtzionatzen dugu, eta beti ere ez da hola.
Erra nahi dut, genitalek ez dute egiten sexua, ez? Nolabait, gorputz alde batetik doala eta identitatea bertze alde batetik doala. Hau da, aipatzen ginuna lehen, aintzineko saioan, batzutan nola biografiak, biologia, ez, gainditzen duen. Bai. Ez, eta hemen, bueno, pues hau niri iten zait arron garrantzitsuen nolabait bere iztea, egie da, alua duten pertsona gehienek emakume bezala definitzen direla, baina gehienek, ez denek. Hori da. Ez, eta hori, sexologian beti gara solasean, bueno, haunitzetan portzentaiekin, ez, gehienak edo ez, baina beti guzten, zertaz eta zorek usten du, beti horrela ez izatea. Eta sexologian beti dago aukera hori. Hori da. Eskemoi ez betetzeko aukera hori. Hori da. Eta eskerrak ez, gaur egun ere, zakia duten neskak badaude, eta aludun mutilak ere badaude, ez? Eta nik uste zentzu horretan naizen elkarteak nik uste ez, oso kanpaina potoloa egin zuen, batez ere aurren transexualitateaz ez, hitz egiterako orduan, ez, irudiak ere ikusi ziren, eta bueno, nolabait ere elkarte honek ere azkenengo urteetan ere manden gorakada nabaria dela esango nukeen, ere ustez, hain zuzen ere, errealitate ezberdinak daudelako, eskerrak ere errealitate ezberdinak daudela, ez, horrek ere bermatzen duelako anitza garela eta aniztasuna dagoela gure munduan, ez, eta bueno, goraipatuko nuke naizen elkartak egiten duen lana, ez, Nafarroan, EAN, ez, eta nik uste, ostras, errealitate hori ere nolabait ere atenditu behar delako, hor dagoelako, ez, aurren transexualitatea, helduen transexualitatea, urte askotan ere egon delako, nolabait ere hitz egokia ez dakitzein den, baina esango nuke isilago edo ez, osea, betidanik existitu dira, ez, persona transexualak. Eta justo zein importantea den transito egoeretan denek parte hartzea, ez? Justu gure begiradak, edo bertzen begiradak, da lanketa behar duen are bai, ez? Pixket, bueltatuz solasten eginena nik badakit nor naizen. Bueno, pues haunitzetan transexualitatearekin ere, pertsonak badaki nor den, gauza da, bertzen begirada dela gaizki irakurtzen duena, ez? Orden, zenbat lan dugun iteko bertzek ere bai. Bai. Eta zen importantea. Bai, gainera horten ez ikusi da ere, ez naizen bakarrik elkarte hartu duela ere gaia, naizen elkarteak lagunduta ere, 20.000 especies de abejas filma ere, ez, gaia hartu dute eta... Bueno, supergomendagarrie, hori da, oso film gomendagarria da, bertan ere, ez, egoera hau nik uste modu oso polit eta lasai batean, ez, adierazten duela pelikula honek, eta bueno, interesgarria da ere, beste ikuspegiti batetik ez transexualitatera hurbiltzea, ez? Pelikula batek eskaini digun aukera hori da, ez? Gainera, oso saritua izan da ere Goya sarietan, ez? Eta orduan, nolabait ere, hemendik gure eskerrak ere. Nik posible momentuen arron eskertu egon nintzen, ez? Nolabait, igual ez jakintasunetik, baina nolabait planteatzen zuelako ere bai realitatea, bertze ikuspuntu batetik, eta ez zain bertze alarma beldurra, ez? Baizik eta naturalki, ez? Eta horrek ere eragiten duena, ez? Osa nahi dut, protagonistari gertatzen zaion guztiaz jabetzen gara pelikulan, baina baita ere bere inguruan, ez? Bere sisteman, mugitzen den guzti hori, ez? Eta herrian ere bai, ez dakit, ez? Eta nola pieza klabeak diren denak. Hori da. Ez bakarrik pertsona zentratzen garela eta karga guzti ematen dugula, ez pertsonai, baizik eta nola mugitzen garen, sistemetan. Hori da. Gai honetan gainera sartuta ez, badugu Nafarroan gainera, Nafarroko gobernuak eta bai Iruñeko udalak, ez, bermatzen zerbitzuak, eskaintzen edo, errealitate hauek atenditzeko bermatzen duten zerbitzuak badaudela, ez, aipatu beharra dugu, Arrotu eta Katalingune, eta, hor daude, ez, eta nik uste, importantea dela zentzu honetan, ez, horiek aipatzea. Arrotuko errez banago, momentu honetan, igual hanka sartzera noa, baina momentu honetan, ez, funtzionatzen ez duen zerbitzu esango nuke, baina bai Katalingune indarrean dagoela, ez dakitzuk informazio gehiago duzun. Ez dut gehiago erran, Osa, badakit biek egon direla, baina uste dut orain Nafarroko gobernuko zerbitzua dela indarrean dagoela. Hori da.
Hori da. Bertzenaz, errango dakuzu gaizki dago. Bai, baina, bueno, garrantzitsu iruditzen zaigu ere, bai, nolabait, erratea, hemen ere, ez, Nafarroan ere badaudela zerbitzuek eta dudak baldin badire, pues, bueno, ere hurbiltzen aldela, ez, eta realitate behar duten eta merezi duten leku eta pisu ematen zaiela ere, bai, ez, nolabait, edo idela ideia behintzat. Hori da, bai. Eta diru laguntza jasotze dituztela, bueno, zerbitzu hauek, egia da beti, ez, kolokan dauden zerbitzuak dira, ez? Indarrean dagoen alderdi politikoa dela eta batzuetan kolokan, batzuetan oso kolokan gainera, orduan, bueno, hemendik gure garrantzi eta babes hori, ez? Babes hori da, eta importantea delako, ez? Horrelako zerbitzuak eskaintzea eta horrelako familiak atenditzea eta realitate hauei ere nolabait ere kasu egitea. Eta gizarteari hurbiltzea, ez? Jendarteari hurbiltzea ere bai, errealitatea. Hori da. Hitza da, errealitatean hitza dela eta errealitatea, ez? Nolabait? Hori da. Bai, gero, egia da, pixket lotzen, ez? Karakteristika edo ezaugarri biologikoak, hau nintzen galitzen gara, baina biologikoki zer, ez? Bai, emakume ez da, baina biologikoki zer. Zer. Eta hartzen duzu, eske biologikoki zer. Ja. Ez? Erra nahi dut, seksologian eta bertze disiplinetan ere, erabiltzen da ezaugarri sexuatuak, ez? Badirela lehen mailako ezaugarri sexuatuak, bigarren mailako ezaugarri sexuatuak, eta ezaugarri sexuatuak dira gure gorputz ezaugarri batzuk ematen direnak gehiago kasu batzutan gizonetan eta bertze kasutan emakumeetan, ez? Ematen direla gehiago, hau da frekuentzia kontu bat, eta ez bakarrik modu horretara. Orduan, horrek, eske justuki, frekuentzia hitza sartzen dugunean, erten duguna da ez dela beti ematen eta ez dela bakarrik eta ez dela horrela ematen, ez? Osea, dire matizoiek nire ustez direla importanteak. Eta lehen mailako ezaugarri batzuk izaten aldirenak, kromosomak, genitalak, gonadak, ez? Baina gero badaudela, bigarren mailako ezaugarri batzuk, pues igual gehiago nerabezaroan garatzen direnak edo hasten direnak, ez? Eta ez dutela zertan, ez? Pues berdin, gehiago ematen direla frekuentziaz, edo ezaugarri batzuk maskulinoak direla eta ertzak femeninoak direla frekuentziangatik, baina ez bakarrik, eta ez duela beti kointziditu beharrik, ez? Hala da. Eta nire iduritzen zait ere nolabait, badao kontzeptu bat superpolite, igual ere solasten aldugula, baina nire itzen zait arraspolite. Horren, eta da intersexualitatea, ez? Gero, ere bai, kuriosoa da, nola, ez dakit nola erran, baina nola aniztasunaren aniztasuneko ezaugarri batzuk sindrome bezala irakurtzen diren, ez? Hau igual lehenengo saioan solasten ginen moral, sexual, kultural honek, ez? Badu ere bai medikuntza begirada bat eta honitzetan nire ustez, hemen nire solasten alko ginuke, baina nola aniztasunaren ezaugarri diren errealitateak bihurtzen diren, pixke bat, diagnostiko hortatik sindrome, ez? Edo, adibidez, intersexualitate hitza heldu zaitelako pixket hortik ere, ez? Entzun izango dugu haunitz genital intersexualak, ez? Direlak, edo genitales ambiguos deitzen dire batzutan. Denean, ezin duzunean jakin, edo medikuntzatik ezin denean jakin, edo zakia den, edo alua den, edo, bale? Eta gero egie da, intersexualitatea guk kanpoan ulertzen dugula hola, baina sexologia ikuspegi batetik denek ditugula ezaugarri intersexualak, ez? Eta denak egiten garela intersexualitate horren barnean, ez? Eta dela lerro amaigabe bat. Bai, lerro hori da, kontinuum bat izango balitz bezala ez, eta gainera mutur batean 100% gizon jarriko bagenu eta 100% emakume existitzen ez diren bi muturroien artean kokatzen garela denok, ez? Eta orduan, batzuk alde honetan egongo gara, beste batzuk beste alde honetan egongo gara, tarteko zerbait ere egon daiteke, ez? Eta hori ere genitaletan batzuetan islatzen da, ez? Batzuetan, klitoris oso garatuak edo handiak diren klitorisak badaude, eta orduan batzuetan, ez? Zakil forma itxura izan dezaketen genitalak ere badaude, eta kontrara, ez? Oso zesan dut, oso klitoris handiak, oso zakil txikiak, non batzuetan ematu dute, benetan klitoris batzuk, ez? Izango
ziren bezala, ez? Orduan, hortxe ere, gorputza ere anitza dela, ez? Ezin dugu ukatu gainera ematen du, ez? Gaurko errealitatean eta gaur bizigaren munduan, gaur egun ditugun jakintza guztiekin, baina ezin dugu ukatu ugaztunak garela ere bai, ez? Eta orduan, zentzu horretan ere animaliak garela ere bai, ez? Orduan, batzuetan aniztasuna ere naturan ikusten da, ez? Animalietan ere ikusten da, ez? Anitzak ere direla, eta orduan gorputzak ere, gure kasuan, gizakien gorputzetan anitzak dira, ez? Eta orduan, ezaugarri horiek aldakorrak ere izan daitezkela, eta, Eta bera, igual, ezaugarri hori intersexualitatean dago, begira batean genitaletan zentratu, baina eskeda benean, gorputz osoan. Eta bigarren mailako ezaugarri sexuatu hauek aipatu ditugunean, nera bezaroan, ez haunitzetan ematen direnean aldaketa hauek, badagoela ere bai sufrimendua haunitz, ez? Sexualitatearekin, hau da, bizipen subjektibo horrekin, ez? Aldaketak heldu dire momentu honetan, ere bizipen subjektibo honekin. Eta hori dela gauza bat ere landu barra duguna, ez? Eta zein importantea den, betikoa, ez? Ezagutzea, respetatzea, ulertzea, ez? Eta gorputzak ere anitzak direla. Nik uste dut gorputzei eskaintzen aldiogula saio oso bat. Bai, eta batez ere honekin lotuta ere, batzuetan ez, gorputzek agian, ez, genitalen kasura etorrita eta genitalegi erreparatuta, agian guztiz definitu ez dauden genitalak badaudela, guztiz, baina genitalak dira, eta batzuetan ongi funtzionatzen dute, beste batzuetan ez, eta batzuetan horrelako haur bat jaiotzen denean, ez, edo mundura etortzen denean, batzuetan medikuntzatik ez dut inolaz ere medikuntza epaitzea nahi, ez ezer ez, baina egia da hartzen diren erabakiak batzuetan dela, hain zuzen ere, alde batera edo bestera ez, ebakuntza hori egitea, esan nahi dut, edo sakil bihurtu, edo alu bihurtu, baina jaio berri den pertsona baten aurrean gaude, ez? Hau da, erabakitzeko gaitasunik ez, igual jaio berriaz, baina bizitzaren lehenengo urteetan horrelako bakuntzak egiten dira, eta nerabezaroan agian zer dakindik, edo gaztearoan agian erabakitzen du nahi zituela, ez? Hasieratik zituen genitalak edo jaio berri horren genitalak, ez? Orduan, hor ere ez dut ere, inolaz epaiketarik egin nahi, berriz ere esaten dut, baina egia da batzuetan, zaila dela, ere hau ez, errespetatzea eta denok igual, ez, gauzak ulertzeko gai gara, baina gure seme-alaba denean, hau da ere homosexualitatearekin bezala, ez? Dena ulertzen dugu, baina nire semea edo nire alaba homosexuala esaten duenean, igual zalantza asko tortzen zizkit burura, edo ez, familia irekiagoak badaude, edo ez, baina esan nahi dut, ez? Eta batzuetan noiz ezagutzen ditugu errealitate hauek, ez? Hain zuzen ere gertu ditugunean, ez? Bai, eta bide hontan beldurrak izatea ere, nolabait zilegi egitea ere bai, ez? Nik uste guk hortan ere bai garrantzia ematen diogula, nola sentitzen garen, nola bizi dugun, hau nire familian tokatzen baldin bada realitatea eta zerbait mugitu baldin bazait, lasai, zer ari zaizu mugitzen, ez? Nolabait ere bai, beldurra hauek espresatzea. Bai. Eta pixket ere saioai igual bukaera ematen ez, zein importantea den, elkarrekin solastea, zein importantea den beti solasten duguna itxaso. Parkean izatea elkarrizketak, eskatzen hauten gauza hauek ere bai, naizte izan beldurra, naizte izan, ez? Ez jakintasuna, justuki horta zein importantea elkarrekin solasteak. Bai, gure hitzalditan ere behin baino gehiagotan aipatzen dugu, ez? Agian eguraldiaz, edo politikaz, edo futbolaz, ez? Edo hori da, modaz, edo azkenengo liburuak, filmak, ez? Hau da, kultura alorretik, ez? Edo, bai, jendartean dauden gaiei buruz, gai garela hitz egiteko, baina gero sartzen garenean, ez? Gure intimitatean, gure gorputzetan, gure realitate ezberdinetan, kostatzen zaigula, hau parkean, plazan, ez? Eta gauza hauei buruz hitz egitea. Orduan, gure mezua hemendik ere, nolabait ere, bai, gauza hauek, ez dakit nola esan, baina modu naturalean, eta ez?
Nola hitz unitzetan? egin behar dela, ez, gauza hauen Gainera, inguruan. nire duda seguraski den bertzain bertzek duten duda, ez? Eta orduen, bueno, pues badagola ez gaudela ohitu, baina zeinen ederra izaten alden, ez? Hori da. Parkean ere ontaz solastea edo plazan ontaz solastea. Hori da. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.